indarkeria matxista ez da gizarte klasien kontua, sektore guztietan ikusi dugu, Hollywoodeko kasua. Bai, bai. Edo zein arloretan gertatzen den kontua da. Bai, esan dodan bezala egiturazko arazo bata, neurri desberdinak hartu behar dira erantzun egoki bat eman izateko, emateko, erroan berdintasun eza dagoela argi auki behar dugu, eta horrelako egoerak, edabideen bitartez, edo gure inguruko egoerak ezatuta, bueno, ikus dezakegu, edo zein tokitan eman alden zerbait dala, ez? Horrezegatik, garrantzitsua da, lanean jarraitzea, sensibilizazio, konsientziazio, eta nik uste dut funtsezkoa dela gizartearen implikazio aktiboa eta jarrera aktiboa.